Inkontzientik lantzeko kinesiologia erabilita barkatu, zutikan jarrita genuen, harik eta badaude eragilo, mundu guztia ez da berdin moldatzen eta agian, zu kontura duza, ez dakit, alde guztita muitzen da, ez dakit, bueno, agian ez da zure bidia, ez da problemikan, zure bidia aurkitzia da kontua, eta hemen bilatzen duna da, hoi erraztia alden neurrian, agian asmatu du, agian ez. Horren, zuk ikusi ja zen neurri arte laundu dizun horrek. Beste aukera bada, kinesiologia lantzeko, uztaian biria, non bi uztain, bai, ikusten da? Vale. Eta zu badakazu nahiko indar bihatzetan besuai aurreiteko. Besua tira, baina bakazu indara. Eta hemen proposapena hau da, nekasun urkonaz, pentsamendu hortan egon, urkonaz, bai. Zutik noz, plak, erekiten da. Probatu, indarka inaz, Indarra dakat, Indarka inaz. Bueno, berriro, urkonaz eta indarrain, itxian noz, eta indarrain baiezkoa dakatena. Jertxadaka jantzia, gaur pelukina jantziu, eta plak, ez. Gatxondeo pixka da. Orduan, baiezko dakizunak, indarra dakazu koherentzia do, orduan, zuk nahiko energia dakazu horrei aurreiteko edo eusteko, eta inkoherentia denin ez ezkoa lehia, plup, ez du funtzionatzen, ez dakazu askatu iten da, bai? Beste erabat, hau nere eskubiko eskua da, probatu inbertzute, atz erakuslia ikusten zutez, atz erakuslia jarri gautor, eta atz bilotzakin ingot, saiatu gana zanpatzen, bai? Eta orduan nik ikusiko, eta horrena kalibratu ingot, ia ze neurri arteko indarra dakaten, eta saiatu gana atz bilotzakin atz erakuslia zanpatzen eta atz erakuslikin eusten, orduan. Hor, indarrein dut, bale, pixkatin, kontu ez da krak inarte egitea, Orduan, bale, urkonaz, ja, seitanoz, ja, gaur egualdi hona do, galdera oso subjetiboa, ze batzuntzatu igual bai, bale, pixka zehaztuko galderak iten ikasin berda, gaur ikaragarrizko euskia do, nio erne detaia, egualdiak, ez da nire kontua, nire inkontzientik badaki inkontzientik dakina. Hemen ate bat erekitzen da. Ez da gitu lertu den, baina, bueno, poliki jongo da ulertzen. Zein da kontua? Suposazagun gurasoa za, edo lagunak jozu, eta lagun bat kezkatu abiela eta ez du asmatzen zein den bebiria. Eta zuke ez dakizu, ustez eskubiko bideakin asmatuko luke, nio ezkerreko bideak ebatio bentajak. Orduan, bai, aginan hemendik 5 urtea jakingo da, baina oan jakin behar da. Nola soluzionatu dike arazoi? Nola? Baimena baldin magazu beste persona horren papera iteko? Bai, beste persona horren baimena badizu, aizu, izan atxekezu? Bai, izan zaitezke. Eta galdetu nozake? Bai, bale, perfecto. Adibidez, persona oinaz, hola hasiko litzake, ni urkonaz. Urkonaz, eta indarra iten egin, urkonaz, bai, bale. Seitanoz, bai. Ugaritan iteun nik ikusteko benetan hor nabiela, batin bai, bestin bai baldin bada, ja sartu da zeo hor. Mentea sartu da, beldurragatik, edo kontrolatu nahi, Bueno, beste persona oinaz, baldin, bere baimena dakate, beste da ez da okurri jure. Beste persona oinaz, ez. Beste persona oinaz, ez. Beste oinaz, ez. Eta aietuko momentu bat, bai aterako dena. Eta suposazagun, zuk ez da izu, besti hoi zuti dono iseita don, zutik noz, bai, hartu telefonoa, izu, zuti zaude, flipatu ingo zute. Esango, bai. Ostra, magia. Bueno, igual du, hori etzen helburua zen, jakitia, bi aukera aipatu jugu, A eta B. A aukera da nere zorioneako, honena, ez, erne, horrez duzen nahi B aukera denik, B aukera da nere zorioneako honena, eta suposatu, ez ezko bate dela. Ostra, gure logika esatu, ze pasada hor? Ez que agian aukera honena da, don lekuan, jarraitzia, ikuspuntu aldatuta. Inkontzientik ez du ematen zu nahizuna, Inkontzientik emango dizu zure garapeneako bertzun hoi.
Atsegina, batzutan, ideala, segun, Afrikar batentzat igual bai, eta Suitzar batentzat igual ez. Ideala hoi oso subjetiboa da, egualdia zela, egualdi hona do galdera bezala. Praktikatu jongo za ikasten. Bueno, bide gehiago inkontzientikin informazioa atetzeko. Esplikatu du uztaiana, esplikatu du bihatza zanpatzina, beste bat da, hemen uztaiain eta beste eskuakin saiatu erekitzen. Hau, netzat ez da bateko moduan, nahi hemen minberatu jo, jaketa liburun azaltzen esplikatu ingo. Urkonaz, badu indarra. Itxian noz, bai, itxasun noz, ez da hainbeste indar, ez da hainbeste, nabaitu iten da, ez du sanei, erekiko zaizuni, zu nabaitzen zu, noiz dakazun indarra eta noiz ez. Ez da honez da hemen, joko olimpiko bat muskulukat ez da bihatzen, ez da hori helburu, jakitia, noiz bai eta noiz ez. Berez, ez du zutik jarri berrikan, zu berez bakizkizu zu erantzuna, nola bait aurreko pausua, zutik anikia eta bar. Bien, beste aukera bat, zutik jarrita, ongi ikusten bideo honetan, ni eskubiana oroitu, eta jarriko dut eskubila itxatxia gorputzea, bai? Eta hau utziko dut erdi lo bezala, eskumuturra indarra ingabe. Nahi aldi mazuta indarra, niko lehen gut. Eta beste esku egin saiatuko na zanpatzen. Zutik noz, eta badakat indarra, urko naz, badakat indarra, itxian noz, badakat indarra, galderak dia, baiezkoa. Eseitan noz, ez dakata inbeste indar. Nabaitu iten da, probatu. Bai, ordu nire kasun da, koherentzia donin, indarra do bai zanpatzeko eta bai eusteko. Eta inkoherentzia donin, indarra do zanpatzeko, bine eusteko, ez hainbeste. Orduan, bilatuko duguna, da, zu autonomua izatia, inoren menpekua ez izatia. Zure maixu, zure irakasle, zure kide, zuria. Eta geho, konpartitu zatez bestikin, nahi bali mazu, baina zu albali mazu bakarrikan iteko eran. Badaude erageio, besua zuti jarrita, o zuzen jarrita, eta beste batez zanpatuta, eta, hoi kastarotan eta esplikatze dut, baina arazotik edo badaka, beti beste persona bat bertzu onduan, eta hoi ez dut, ikasteko ongito, eta ikusteko, eta harrigarria dela, eta bai ongito, baina albada, zu bakarrik, geho konpartitzeko, zuk zure basua bete, altzu maitasun gehinakin bete, geho, hoi bakarra atera dadin, hoi da helburua,